Opa Peña, zer modu sortikan. Ondo espero dut. Nik ondo, izugarri eskertzen du zapu eta biok babesteko sortuen zarea. Zuek gabe ezinezkoa izango zen guzti hau. Gure ari dagokionez, liluratua utzi nau. Orain dela aste batzuk, nire eskuetatik abiatu zen harria horren beste jenderen eskuetan ikusi izana. Elkartasun eta konpromezu mezuak jasoz. Mil esker lagunok. Baina orain, harria nire eskuetara itzuli da berriz ere, nire txanda da. Eskutatzearekin, lortu nahi genuen helburua argia zen. Auzipetuen eta gure egoera zehatza azaleratu eta baldintzak sortu, bidegabekeriei herri bezala erantzun ahal izateko. Ez dakit nola ikusiko den kaletikan. Baina nire gordelekutik, somatu ahal izan dudanagatik, helburuak aski ondo bete ditugula ematen dit. Igande honetan, aurreko lan guztiaren isla izan behar duen desobedientzia martxa burutuko dugu. Manifa jendetsua, koloretsua eta alaia izan behar du. Bidegabekeria guzti hauen kontra dagoen edonor lasaitasunez hurbildu behar da bertan. Ez dut martxan parte hartuko, baina manifaz aparte, Iruñean egun pasa egiteko aukera ederra izango dugu 13an. Eta hori ez dut galduko. Beno ba, ez dut txapa gehiago luzatu nahi. Jaso ezazue, bezarka da, estu eta iraultzailea. Lanean eta konpromezua hartu duzueten guztiak. Guztion artean lortuko dugu. Gora zue, gora Nafarroa eta Euskal Herri desobedientea. Usu bero bat, sapo eta berriz! Gora!